Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak eta super familiak zer moduz gaude nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretu hauek praktikatzen espero dut baietz. Zu kanpokaldean ikusten duzuna zure sinismenak dira. Ez da, ez zu nahi duzuna baizik, zu pentsatzen duzuna eta sinismen horiek isladatzen dutena. Ez da zuk usten duzuna edo espero duzuna, baizik, zuk daukazu usten duzuna, beraz, zaila dau onartzea, baina hala da. Jarraitu bidea ikusten, jakin nahi baduzu zergatik, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia derronetan dituzula erraminta guztiak zure eskura oentxe bertan eta superentrenamendua zure bizitza txikitatik sortzeko nire web horrian sartu zaite oraintxe bertan. Zuk sinesten duzu pentsamenduaren boterean gero materia sortzeko, ez da zientzia fikzioa denok erabiltzen dugu konturatu ala ez. Negua datorrenean beti esate digute, hankak ez bustik, tarro hartuko duzu, edo dutxatu ondoren ilea lehortu ze ilea bustiarekin kalera ateratzen bazea, katarro hartuko duzu. Beraz hori sinistun baduzu, ziurazki hartuko duzu. Askotan, txikitan, ze pasatzen zitzaigun, guk beldurrik ez genula, baino hor gure zaintzaileek esaten ziguten. Kontuz, ez hain korrika jetxi maldortatik bizikletan eroriko baitzea. Eta momentu horretan beldurra sartzen zaizu eta aukera gehiago dituzu lurrera erortzeko. Normalean ze sinismenak irabazten du. Guk denok badaukagu taldeko subkontziente bat, ezta? Adibidez medikuek esaten bazuten. Bere garaian ez daki gogoratuko zean, baino 100 metro atletismoan korrika egiten zutenean garai batean medikuek zioten ezinezkoa zela 9 segundotik jeistea. Beraz, gehiengoak hori uste badu eta are gehiago autoritate batek esaten badu hau da mediku batek, hori sinisten dugu. Baina zer gertatu zen? Buruko barrera horiek gainditzerakoan, beste askok gainditzen dutela. Pertsona bakar batek egiten duenean, bapatean gero eta jende gehiagok lortzen du. Zuk zerbait lortu nahi duzunean, metodologiak agian bere garrantzia du, baina zer dan garrantzitsuena? Zuk sinestea metodologia horrek funtzionatzen duela. Eta noski gogoratu bakarrik, zugan konfiantza dutenei kontatzen. Pigmalion efektua gogoratu. Besten sinismenak zurekiko dituzten pentsamenduek badute eragina zure emaitzetan. Eta garrantzitsuena ez da zer esaten duten, benetan zer pentsatzen duten. Alegia, demagun, zure seme edo alabak esaten dizula, futbolean lehenengo mailara iritsi nahi dula eta lortuko duela. Agian esango diozu, bai, lortuko duzu, baina zure subkontzientean zer esaten diozu benetan, ia ezinezkoa dela, ezta? Boterea zerk dauka benetan pentsatzen duzun horrek. Inguruko jendeak maite zaitu eta zure onena nahi du, baina horrek ez du zerikusirik bere sinismen mugatuekin. Gauza bada, beraiek zer desio duten zuretzako eta benetan zer sinisten duten. Zu konfiantza izan zure desio eta bizio horretan. Oztopoa gainditu, gogoratu, buruko barrera hori lehen aldiz bota zuen pertsona hori gogoratu zazu. Zuk ere barrera horiek mendera ditzakezu. Beraz, bota barrera horiek, aurrera supertxikiak eta superfamiliak. Martxaga, ban, txiki, ban, buelta da buelta keman, ban,
una kabu bako